Bizagu bihurriren ipuina. Behin batean bazen, panpina etxe eder bat, adreilu gorriz egina zen, leiho zuriekin eta benetako muselinazko gortinak zituen, eta ate nagusia eta tximinia. Jabeak bi panpina ziren, Katxalin eta Ane, edo behintzat Katxalin, baina ez zuen inoiz etxerako janik eskatzen. Sukaldaria Ane zen, baina ez zuen inoiz jatekorik prestatzen, ziribilez betetako kaxa batean bilduta, egindako janaria erosia baitzuten. Barruan, bi otarrain gorri zeuden, eta urdaiazpikoa, arraina, tarta, eta madari eta laraina batzuk. Ez ziren ez plateretatik askatuko, baina ederrak ziren oso. Goiz batean, Katxalin eta Ane osteratxo bat egitera joan ziren panpinentzako aurkotzean. Umeen gelan ez zegoen inor, eta isiltasuna handia zen. Bapatean, zirrizarra, harramazka hotzak entzun ziren zutondoko izkina batean, hormoinaren azpiko zulo baten inguruan. Litzar-pitzarrek burua agertu zuen une batez, eta atzera barrura sartu zuen. Litzar-pitzar sagu bat zen. Handik utzira, unka-munkak, emazteak, burua atera zuen baita ere, eta umeen gelan inorretzela ikustean, zer gertaera ausartu zen salto egiten ikatz kasazpiko ulearen gainera. Panpina etxea zutondoaren bestaldera zegoen. Litzar-pitzar eta unka-munka kontuz barneratu ziren tapizean barrena. Ate nagusia bultzatu zuten, etzegoen itxita. Litzar-pitzar eta unka-munka eskailerak igo eta begiratu bat eman zioten jangelari. Txilio egin zuten pozaren pozez. Ura zen ura afari bikaina mai gainean, estainuzko koilarak, berunezko labanak eta sardeskak, eta panpina aurkibi, dena hain egoki. Litzar-pitzarrek berehala ekin zion urdaiazpikoa ebakitzeari. Hori kolore dirdiratzu eta ederra zuen, gorriz zaineztatua. Hartan, labanak irriztegin eta min hartu zuen, atzanbarra ahoan sartu zuen. Ez dago behar bezala egozia, gogorra dago, proba ezazu unka-munka. Unka-munka, aulkian zutik, beste laban bat hartu eta hasi zen urdaiazpikoa ebakitzen. Gazta saltzaileko urdaiazpikoa bezain gogorra dago, esan zuen unka-munkak. Urdaiazpikoak jo eta plateretik klak egin zuen, eta mahai-azpitik bueltak hasi zen. Uztazu, esan zuen litzar-pitzarrek, emaidazu arrain pizka bat unka-munka. Unka-munka bata bestearen atzetik koilara guztiekin saiatu zen. Arraina platerari itzatzita zegoen. Hartan, litzar-pitzar zutan jarri zen. Urdaiazpikoa zoruaren erdian jarri, eta kolpeka hasi zitzaion, kurrikekin eta palarekin. Dinbidan ba, zipli-zapla. Urdaiazpikoa 1000 puskatan txikitu zen, eta pintura dirdiratzuaren azpian zerrote eta igeltzua baino ez. Ure ikustean, litzar-pitzar eta unka-munkaren amorrazioak ez zuen akabarekerarik izan. Tarta, otarraina, madariak eta laranjak hautsi zituzten 1000 puskatan. Arraina, plateretik askatu ezinik, sukaldean gori-gori zegoen paper kiskurtzuarekin batera jarri zuen zutan. Eta ura ere ezin erre. Litzar-pitzar sukaldeko tximiniatik igo eta kanpora begiratu zuen. Ez zen kedarrik inon. Litzar-pitzarrek tximinian ziharduen bitartean ura unka-munkaren nahi gabea. Poto txiki batzuk aurkitu zituen ontzitegian. Arroza, kafea, irina, bertan idatzita. Baina ahozpez jarri zituenean, barruan zerrote eta gorri eta urdin koloreko harri txingorrak baino ez. Ura ikustean, ahalik eta bihurrikeria gehienak egiteari ekin zioten, litzar-pitzarrek batez ere. Han ere logelako kasoietatik arropak atera eta goiko oineko leihotik behera bota zituen. Baina unka-munkak zurrago jokatu zuen. Katxalinen oheko burkoari luma erdiak atera eta gero, berau ere lumazko ohe baten beharrean zegoela gogoratu zuen. Litzar-pitzarren laguntzarekin, burkoa eskaileretan behera eraman zuen eta tapizetik arrastaka. Ura zaguzuloan sartzea ezen lan erraza, baina moldatu ziren, nola hala. Gero, unka-munka atzera itzuli zen eta aulki bat, apalategi bat, kaiola bat, eta hainbat uzkeria txiki eraman zituen. Apalategiak eta kaiolak ez zuten zaguzuloan sartu nahi izan. Unka-munkak ikatz kasa atzean utzi zituen biak, eta zehazka baten bila joan zen.
Unka-munka beste aulki batekin itzultzen ari zela, bapatean berriketa hotza entzun zuen eskailburuan. Xaguek ziztu bizian hanka egin zuten zulora, eta panpinak umeen gelan sartu ziren. Ura nahaztea Ane eta Katxalinek aurkitu zutena. Katxalin hankaz gora zegoen sukaldearen izkina batean eseri eta begira gelditu zen. Eta ontzitegiaren aldamenean Anek irribarre egin zuen. Baina ez batak, ez besteak, ez zuten tutik ere esan. Apalategia eta kaiola berreskuratu zituzten, ikatz kasaren azpitik. Baina unka-munkak zehazka eta Katxalinen arropa batzuk beretzat hartu zituen. Gainera, hainbat eltze eta zartagia eta beste zenbait gauza ere bereak egin zituen. Panpina etxearen jabe zen neskatilak zer esan zuen. Poliziaz jantzitako panpina eskuratu dut. Baina haurtzainak esan zuen, xagutako bat jarriko dut. Hau da beraz, bi xagu bihurriren istorioa. Baina hala eta guztiz ere, ez ziren hain gaiztoak. Litzar-pitzarrek puskatutako guztia ordaindu baitzuen. 6 peniketako txanpon bat aurkitu zuen tapizaren azpian. Eta gabon gauean, litzar-pitzarrek eta unka-munkak Katxalinen eta Aneren galtzerdi bat bete zuten harekin. Eta goizean goiz, inorrez natu baino lehen, unka-munka erratzarekin eta jasotzailearekin etortzen da egunero panpintxoen etxea txukuntzera.